Aritzana Sagasti naiz, Emotional Network zundaria. Eta, Emotional Network honetan, edo gure enpresa honetan egiten ari garen bidaia honetan, hirukidekoekin sarritan ikusi gara estazio ezberdinetan, ezta? Tren bidaia bat izango balitz bezala, bagoaz rekorrido bat egiten, eta rekorrido horretan, noizbehinka estazio baten aurkitzen gara. Eta izango dira txaro 5 urte, 6 urte elkar ezagutu genduna. Eta ikusi gendun, irukide mazegona zerbait, berezia, funtzionala zana, ezta? Adimen emozionaletaz asko ari ziren, momentu hartan, 2004an hasi ziren, eta asko sartu ziren, ezta? Adimen emozionala zer zen, eta benga, eta honekin, eta besteekin, eta baina irukiden zerbait gertatu izan, misterio bat zegoen. Misterio bat konpondu behar zen, zer gertatu izan irukiden. Eta, horretu ginen ikusten, haber zer zen misterio hori, eta zuk esan dugu zala, han zegoen, ezta? Aldundiarekin batera, kriston lan egin zen. Altxori zugarria, ezta? 379 dinamika dira. Nik digitalizatu dituan, gero beste proiektu batzen. 379 dinamika konkretu, espezifiko, adinez adin eta kompetentziz kompetentzi. Eta hor zegoen sekretua. Eta hor zegoen sekretua, ez da? Orduan hori esportatu behar ziren. Irukide duen, eta esan ez duen gauza garrantzitsu bat, ez da zer egiten duen bezik, eta gero badaukala esportatzeko borondate bat. Osa, hau errepikatzeko borondate bat, eta hori ikustu garrantzua dela, zer ez dela, Tolosa ez da txikia, baina igual beste herri batzutara ere heltzie ondo dago, ez da. Eta bide horretan, argi ikusirik, dinamika horiek, altxor hori, nolabait, mugitu arazi behar zan, ez da. Baina ez zuen berdin funtzionatzen. Zerbait bat zegoen ez zuena berdin funtzionatzen. Aldi berien, gure beste tren bidaia honetan, beste estazio batzutan eta bagiltza zen gu, neurotransmisoreak eta zientzia, eta nahi gendu nolabait, ez bakarrik anekdotikoki izan daiteken zerbait, baizik eta estandarizatu zientifikoki. Eta honela, uste gendun, zientifikoki nolabait deskribatu eta estandarizatu bagerezakeen irukiden egiten zen lana, agian esportable izan zitekeen, ezta? Eta hortarako, jo gendun, gure ustez, momentu hartan, neurologi lan honetan, kriston lan egiten ari zen erakunde Madrildar bat zen hau. Bertan buruz egon Roberto Aguado, Romo, gero ezagutu duzu batzuk hemen. Roberto Aguadok bildu zituen esperientzia alde batetik lan klinikoan, bildu zuen neurologia, hainbat lan egin zuen eta ari galdetu genion, errebizatu mesedez egiten ari garen lan hau eta ezaiguzu zein den hemen klabea, ez da eta argi izan ziren. Klabea argi dau. Eta klabea da aldundiarekin sortutako altxor hori. Bai. Baina altxorra ez da zuek uste dozuen altxor hori. Altxorra ez dira 379 dinamika horiek. Horiek dira banda bateko instrumentuak bezala, ez da? Altxorra musikari horiek sortzea izan da. Eta zuk aipatutuzu 7 parte hartu zutela, ez da? Nik goratzen dut, ez dakit 7 hortan bazeuden, 7 emakume eta gizon bat ere bazegoen tartean, edo bi ezagutu ditut. Nik badakit, 7 hori ez gain, irukideko arrakasta bere pertsona guztietan dagoela. Bai gurasoetan, bai beste irakasleetan, baina nik ezagutu dituanak. Etaz, hitz egin behartu, ezta? Maria Angeles Elorza, hori izan altxor bat, ezta? Eta gero, errezeta hori da, ezta? Errezeta argi da, zein da irukiden errezeta nik izango duzue, eta hartu behar duzue, alde batetik lehenengo eta behin zuzendari bat Maria Angeles Elorza jartzen duzue, eta bere ordez dauen Anatubiri hartu ezakezue. Gero, bigarren pater baten sartu behar duzue, Txaro Etxeberria eta Peio Agerezabal. Koktel bat, ezta? Koktel bat. Eta gero, dato fuerte esaten dana, hor badaude hainbat persona, ezta? Saioa Vitoria, Joseba Antxustegi Etxarte,
Roa Agirrezabal, ez da etorri, Inge Arretxe, Ane Etxebarria etorri da, hor dago. Itaskun Garmendia, ez dakit inorazten dudan. Zeirak esan ditut? Hori da, memoria duzuna. Eta hori da sekretua. Sekretua hor zegoen, pertsona hauetan zegoen. Pertsona hauek gai ziren bere inguruan gertatzen zen guzti hori mobilizatzeko. Eta bere inguruan ze gertatzen zen? Haur batzuk, hormonalki, neurologikoki, arnazketa, bihotz taupada, muskuluek, memoria, atentzioa, guzti hori modu espezifiko puntual egokian mugiarazten zuten. Eta honela hori da sekretua. Eta oso erreza da, ezta? Orduan, kontratutu behartu guztiak eta baina karo ez dute, agian ez dute joan nahi, no? Agian ez dute irukidetik ez dute ateratzen gutxiko. Orduan, zer da benetan gertatzen dena pertsona hauetan arrakasta hori izateko. Eta hori da zen, guk nahi genuen jakin, eta ikusi gendun, bek horretan ikusi gendun, ezta? Nolabait, pertsona hauek gauze ezberdin bat egin zuten, askotan kostatzen zaiguna herri humilde hauetan, ezta? Eta da, kanpora begiratu beharrean, pertsona hauek barnera begiratu zuten. Beraien bakoitzaren barnera. Eta beraien bakoitzaren barnien aurkitu zuten bakoitzaren pertsona. Eta pertsona horretan, adimen emozional askotan hitz egiten horretan, adimen emozional ez da sentitzen dugun hori besterik. Zer da sentitzen duguna? Eta sentitzen dugun horrekin sentiaraziko diegu bestei behar dutena. Eta sentitze hori, badirudi espadiogu izen anglosajon bat jartzen, ez dagoela belba, feeling bat, ez da? Feelinga sortzeko gai ziren. Korrika joateak ez du balori, baina ran negitik bai, edo footing, edo... Hau egitu zuten, feeling hori sortzen zuten. Lortu zuten, bere inguruan zegoen komunidade horrek, feeling hori izatie. Eta feeling horrek, feeling hori da gakue, feeling hori da benetan gero, eragile bihurtzen duena irakasle bat edo hezitzaile bat, ezta? Guraso bat, hezitzaile moduan. Feeling hori sortzi da, feeling hori zer da, badakigu, neurologiko esaldu daiteke. Ikaskuntza prozesuak ezin dira esplikatu, neurologikoki prozesu acetilkolinergiko edo serotoninergiko bat ez badago. Eta hori horrela esan da, ze izenak ez da, oso erreza da. Miresmena sortzeko gai ez baldin bagara, jakin mina sortzeko gai ez baldin bagara, segurtasuna sortzeko gai ez baldin bagara, eta nahi bat duzue, post-pizkat, nosbenka, ez dago ezer lortzerik. Eta hori lortzeko, eta hori sortzeko, ezin dugu instrumentu musikalak erosi eta jarri, ezta? Edo, nahi dut museo bat izan artelan ez beteta, eta orduan, eraikin batekin, baina gero nork margoztu behar ditu, nork taki pintatzen. Hauek, Josebak eta Anek eta Ro, Inge, hauek bazekiten hori egiten. Nolabait lortu zuten, beraien partiturekin, beraiengan, emozio guzti hauek sortzien. Eta gero, hori da sekretua, ez dago beste sekreturik. Gero, zuk aipatu dituzun gauza guzti horiek, ez da, ziberbullyinga lantzeko ziberkide, behatokia, eta guzti horiek hainbat gehiago sortuko dira, errotuta dagoelako guzti hori pertsona hauek dituzten emozioetan. Erroketa hori pertsona hauen emozioetan egin da. Eta emozio hori, adimen emozionala, benetan feeling hori da. Nola gai naiz ni aur bat lasaitzeko, nola gai naiz ni ikasle batekiko daukan harreman horretan, ikasle horrek niganako konfidantza horretan, lasaitze prozesu bat sortzeko. Niri, aipatu osuzu, adostokia, ni inpaktatu egin duen, nola izkina baten, hola, zila txikitxo bi, elkarrari begira, eske, ordu arte nun ikusilakorik ez da, aurren zilak oso txikia dira. Eta nola irudi, komentatu dugu txara inoiz hau, nola zila txiki horiek errepresentatzen zuten gatazken konponbideko ate bat, ez da? Nola, inozentzia horretatik, hau da, entzungo zaitut, ez da? Baina, entzute hori eta hitz egite hori ez baldin bada ematen, sustrato emozional egoki baten alperrita. Eta sustrato egoki hori, lortu dute pertsona hauek.
zerbait berdina gertatu zitzaion Alexander Flemini, ez da, penicillinarekin. Bazekien lortu zuela bazekien, eta armario baten, bazeuden hainbat produktu, eta bazekien produktu bazela, baina banan kendu behar izan zituen, konturatzeko benetan penicillinak sendatzen zuela bakterioeki katarro dultze eta guzti hauek, ezta? Eta nik uste dut, bidai hauetan, gero eta estazio gehiagotan aurkitzen garela, eta gero eta argiago daukagula ze bote den, eta ze fraskotan dagoen, benetan bakteria hori garatzen duena, ezta? Osasun bakteria hori garatzen duena, bizikidetza bakteria hori garatzen duen elementua, ezta? Eta elementu hori emozioa dela. Eta emozioa denez, ezin dugu erosi, ezin dugu, ez dakit, atzerriko superpotentzietatik ekarri, baizik eta barrena begira, eta askotan konturatu behar gara, Finlandia barruan dagoela. Finlandia Tolosan dagoela. Finlandia Irukiden dagoela. Eta pertsona bakoitzaren barruan dagoela. Eta ez, kanpotik erosi, ezta? Edo prestatuta ekarri dezakegun zerbait dela. Baizik eta norpere bakoitzak bere emozioak eta gaur egun hori nik ez daukat orain hortaz hasteko ez da lekua, ezta? Nola identifikatuta dauden eta ezagutzen ditugu oso ondo ze elementu diren, ze neurotransmisio diren, nola egin daiteken, eta oso importantea, nola ja estazio batzutan, ja agian, elkarrekin hau esportatu genezakeen, ezta? Beraz, zorionak, finlandiarroi, ez berdin sentitzen dozuelako, baizik eta egoki sentitzen dozuelako, zorionak.